Kaixo, ongi etorria, O zentroko eta K arrazoiko homotezia bat horrela egiten da. Beti ere, K arrazoia baldin bada 0 baina handiagoa, noski. Otik pera dagon distantzia izango litzake K arrazoia bider otik pera dagon distantzia. Baina homotezia egiten badugu, ez da igidura bat lortzen, baizik eta transformazio bat. Adibidez, hemen bezala, baldin badugu lauki edo karratu hau, eta homoteziaren bitartez lortzen dugu hau. Zer esan dezakegu? Forma berdina dutela. Angelu homologoak ere berdinak direla. Adibidez, angelu hau honekin berdina da, hau honekin eta bar. Esan dezakegu baita ere, alde homologoak paraleloak direla. Hau honekin paraleloa da, hau honekin ere paraleloa da, eta bar. Hola baldin badaudi, ere bai ikusten, paraleloak dira. Eta azkenik, zergatik ez da igidura bat? Puntuan edo erpinen arteko distantzia ez delako berdina, baizik eta proportzionalak. Hau, haunditzen bada adibidez, bider 1,5, hau ere bider 1,5 eta denak bider 1,5. Edo zatitzen bada bider bikin, denak bider bikin zatitu beharko genuke. Orain ikusiko dugu homoteziak nola egiten diren, eta bukatzeko ikusiko dugu baita ere antzeko irudia nola marrazten den. Pentsa dezagun hemen esaten digutela K arrazoia bidela. Horrek esan nahi du irudi hau bikoiztu edo doblatu ingo dugula. Beraz, 2 aldiz handiagoa lortuko dugula. Zer egiten da? Egiten dena da beti bezala, zentroa eta erpin bakoitza elkartu zuzen batez. Hasiko gera orduan. Ezin dugu aurrera jarraitu ez baditugu erpinen izenak. Jarriko dugu A, B, C, D eta O. Zer egin behar dugu? Neurtu behar dugu otik ara dagoen distantzia, otik bera, otik zera eta otik dera. Basiko gera. Otik ara 4 zentimetro. Otik bera 8 zentimetro. Otik zera 6 zentimetro. Eta otik dera berriro ere 4 zentimetro. Gogoratu formula nola den, K arrazoia bidertu behar dela distantziarekin, OP adibidez. Ordan banan bidertu beharko dugu birekin. A lehena, izango litzake 2 bider 4, 8 zentimetro. OB lehena, 2 bider 8, 16 zentimetro. OC lehena, 2 bider 6, 12 zentimetro. Eta O de lehena, 2 bider 4, 8 zentimetro. Orain egin beharko duguna izango da kokatu. A lehena nun dagoen. Esan dugu 8 zentimetro. Hori da A lehena. B lehena 16. Orduan, 0tik 16. Luzatu inbarko dugu pixka bat, ez delako iristen. B lehena. C lehena izango litzake 12 zentimetro. Eta D lehena 8 zentimetro.
elkartu ditzagun orduan. Ikusi duzun bezala, transformazio bat lortu dugu. Eta orain bikoitza da, doblea da. Goazen orain pentsatzea K arrazoia bat baina handiagoa izan ordez, bat baino txikiagoa izatea. Adibidez, hemen. K berdin, laurden bat, edo 0,25. Berdina da. Zer egin behar dugu? Beti bezala elkartu. O, erpin bakoitzarekin. A, B eta C. Kontuatu baldin bazera, orain ez dut luzatu. Zergatik, aterako zaidan irudia txikiagoa delako, hemendik egongo delako. Orduan, kalkuluak egingo ditugu. Otik ara dagoen distantzia, otik bera eta otik zera. Az gaitezen. Hemen daude 10 zentimetro. Bera 12 zentimetro. Eta zera 8 zentimetro. Nola kalkulatuko ditugu puntu eraldatuak? Baingo dugu O A lehena berdin laurden bat bider 10. Edo nahi bada 0,25 bider 10. O B lehena berdin laurdena bider 12 eta O C lehena izango litzake laurdena berriro bider 8. Kalkuluak eginez ateratzen zaigu. Hau dela 2,5, hau da 3 zentimetro, eta hau 2 zentimetro. Orduan, hortara goaz orain, ikustea puntuak nundiren. A lehena 2,5. Orduan hartuko dugu. 2,5. A lehena. B lehena 3. Eta C lehena 2. Bukatzeko elkartu egin beharko ditut. A eta lehena. A eta C lehena. Eta azkenik B eta C lehenak. Ikusten dezun bezala, hau izango litzake, irudi honen laurdena txikitzea lortu dugu. Amaitzeko, nola lortu dezakegu irudi honen antzeko bat? O puntua izango litzake erpin bat, adibidez hau. Eta besteak izango lirateke adibidez A, B, C, eta egingo dugu bakoitza bider 3. Luzatzen ditugu hiruak, hemen ikasita, luzatzen dugu hemen ere bai, luzatzen dugu, neurtzen hasiko gera orain, otik ara 2,4. Jarriko dugu, otik ara 2,4 zentimetro. Otik bera 4,5. Otik bera 4,5 zentimetro. Eta azkenik otik zera 2,5. Otik zera 2,5. Zer egin beharko dugu O A lehena egiteko? Adibidez, bi egin beharrian goazen zailtzea. Bider 3 egiten badugu, egin beharko duguna izango da 3 bider 2,4. O B lehena 3 bider 4,5, beti arrazoi berdinarekin bidertu behar ditugu denak. Eta O C lehena izango litzake 3 bider 2,5. Eta ze ateratzen zaizkigu? Ateratzen zaigu 7,2, 13,5 eta
6,5. Orain, horiek kokatu beharko ditugu. O, A lehena 6,2. Orain jarriko du hemen 6,2. Hori da, A lehena. B lehena 13,5. 13,5. Eta C lehena 6,5. Jarriko dugu 6,5. Orain, lotzea falta zaigu. Eta adibidez, lotuko dugu beste kolore batekin, ez nahastutzeko. Honekin adibidez. Orduan, geldituko litzaiguke 3 aldiz handitze badugu, era hontara. Eta honela lortuko genuke hasierako irudiarekiko antzeko bat, 3 aldiz handiagoa. Eta honekin homoteziak ulertu dituzulakoan beste bat arte. Agur!